Filosofia eta letretan lizentziadura da Granadako Unibertsitatetik historian espezialitatean, bai? Eta, era principios, hasi izan Mutrikuko, Langatxo eta Iruñeko kobaso eta arkeologixako mundu sartzen, bai? Eta hortik aurrea, Arrantzatiko elkartin, bai? Hainbat ikerkuntza proiektu irutxuz aurrea, principios, Kantariko, Eskualdeko, Kobasolo eta Trikuanik induzkenetan, bai? Batxo, aipatu bideo, bere batezbe, historiako teknologia eta estratigrafia. Egun da interesata, bai? Eta aipatu bideo baita ere, hainbat proiektu ikitxuzela, aparte, Kantauritxik, bai? Sirian, Argentinan eta hor egun Jordanian, bai? Eta bertriasko gara orkestea, datu barrixak, Langatxo eta Iruñen kobazuletako, bai? Bueno, Jesus, nahizune, batota, bai? Nintzako plazer bat da, egonen kortzia, erregazko zientzia biltzak antolatzen duten guztioi, bako harrera gaiua umateratik, eta egun duzeaten guztioi. Kontaketik bat, hitzaldia prestatuet, erderaz ikasi nun, nezak egun euskera zuerderaz, orkestera pixan naztu. Baina, konzeptu batzuk, nubera egin zezkit erderaz, eta errakuma izintzuntzen, ez da arrazo garria, importantzia zaitzen dut. Bueno, ekarri ditu, lehenbiziko aldiz arkeologian saiatu izan nian, Langatxoko, Mutrikuko Langatxoko bat izan zen. Zela, eta amaino ezke, meretzi urten ditun, ikasketak hasi nituen Gasteizen, eta gero ja, laugarren kursua egitea, nintzen Granadara. Baina, oaindik, Gasteizen neola ikasten, batek etzeukan honetan oso argi, arkeologiatik baina zein. Erromatar garaikua, arkeologia klasikoa, erdiaroa, alako batian, laun batek esan zen, joa, zain, voluntario eta denak eskatzen dituzte, ikasleak eta apolatu eta zuena gozen probatzea. Deten nuen, eta juntatu nuen nintzen, mendikute gaztelua eskatzeko. Tolosan dago, zailarako gaztelu bat. Eta atzete telefonoa, esan dira, kopurua beteta dago, ez dago beste voluntario bilaguntzako tokirik ez dago, baina nire ez du bado, kobazelo bat, Mutrikuna, ozen probaiteako, probainunetik, sagago, besterik ez. Orduan irabaki duen, jaio bintzala, ez arkeologieteko, bezik eta arkeologia batuan, eta hain kasi duen asko, tamalez, han egin ziren induzketak, batez ere, Langatxo eta Iruñen, zuzen zituen Franz Malabe, bentsako irakasle izan zena, baina urtia pasata ez zituen publikatu, materialak jaso eta txuku gorde zituen, baina ez zituen ondo antolatu estratigrafian arabera. Lurrian sakondu egiten dira, juten gara lur kapak entzen, eta kapa bakoitzeko edo gara bakoitzeko piezak edo multzuak ondo separatu behar dira gauzak ez nahazteko. Beti esaten dut, hau dala, C6 bezalako, ez dena toki, baina arrar bat. Gertatu da jakiteko, duzi berrezu, ez dena toki bertan zenbat fenomeno gertatu diran, eta aztertu nahi dezun fenomenua nola eraldatu dan denbora poderioz. Imaginatu, persona tritza da hemen, zena krimina nundo hilotza, nundo alde aztarnak, imaginatu genetika, pasatzen dela, ur korriente bat. Gero, herriko banda musika jotzen. Gero, garbiketan kamila, gero zaparra bat, eta gero izebolada bat. Arkeologian nolako gauza gertatzen dira. Aurkitzen duguna, kaso batzutan, kaso berezi batzutan. Baina normalian ez dezu ikusten, justo tipua nola geneitzu zen. Hola erori, hola jarri zen, eta ez da ezer gehiago pasa, ez. Eta, gari gutxillo, kobaziluetan. Kobaziluak oso ingundo egokiak dira arkeologia egiteko, barruia dialako, espazioa itxita dagoelako, eta gauzak kobaziluetik ateratzia zain izaten delako. Baina kobaziluetan, lurra mugitu egiten da, urare badabil, satora sartzen dira, eta lurra metatu egiten da denborarekin, eta egin batera gauza pixkat mugitu egiten dira. Imaginatu, olako kobazilu batien egiten dela kanpaleku bat, egon handi bat, eta handikan gutxira, lurra asko metatu baino denago, sartzen dela berriro talde hori, beste talde bat, lehen utzitako zaboren gainean zabaltzen, eta beste berriak usten, eta gero, izatalde hori aldegin,
egiten da, eta sartzen da, kortako hartza bat. Bere jamia egiten, bere loiteko tokila, sartzen ditu bere zura. Hori da nada estratigrafia. Hori da logika bat guri ematen diguna, o eman behar diguna, gutxineko bermeak, edo datuen fidagarritasuna aztertzeko edo baloratzeko irizpide bat. Orduan, plan honek, aztarnatiak eskabatu zituen, lanatxo eta eroen, pieza tipiko atera zituen, baina ez zion azkeneko errematea eman. Lanbide hori utzi zuelako, eta dela genitu zela pixat, publikatu gabe. Baina hala ere, nola baiteko berri batzuk, bai publikatu zituen, aldizkari batzutan, jendeak kontuan hartu egin du, biko batzun horietan, badaudela Madalen aldiko, historia horreko aldi bateko materialak, fetxa batekin eta zenbat materialekin. Orduan, gari hartako bizimoduak gure eskualdean aztertzeko, bi aztarnategi horiek kontuan hartzen dira, baina ezin dira ondo, sakonian kontuan hartu, ez badira datuak pixkat txuritzen, datu txarrak xautzen eta datu honak balio jartzen. Eta hori da, saiatu nintzena azken urte hauetan. Behar duzitako materialak antolatzen joan eta ikusi pixkat zertan izan daitezken lagungarriak, garai horren bizimoduak ezagutzeko eskualde honetan. Eta hori, hasi pixat liatzen, PowerPointak gauza ona batzuk baditu, zeren pixat ardatzen zela bididatu egiten zaitu, diskursuan, baina beste batzutan, enroiak egiten ez, eta hasi horretik, bakarrik, jarri dut hemen, irudi hau, oso gustatzen eta apropitu batzuet, alde batetik hemen ikusten ditugunak dira arkoiak, arkoi bat edo, nola zaten da, nizardun puntak, leheno, izate zen, Madalen aldiko arkoiak, arkoiak Madalen ez. Horako bezako egituta, ja bakizu zertaz ezeran, ze aldi historikoan zabiltzan, hace 15.000 años. Historikariak, adar ezin dako piezak, hori da telefono mugikarrak bezala, guzti baizu Motorola bat, bakizu dela 2000 eta gutxiko bat. Guzti baizu ruletako telefono zar bat, de los años 50, bai, teknikan arabera, badira pieza batzuk, esan bertsoak dienak, eta ezaugarri bezala balio dutenak, handi historiko zehatz bat markatzeko. Markadore kronokultural bat. Kultura bateko pieza tipikoa dairala eta garai batekoak. Hori dira, arkoiak. Danak ez dira arkoiak, hau da arkoi bat da, hau da arkoi baten hortza, hau beste arkoi baten zati bat, beste bat, hau ere txikila, hau ere bada arkoia, baina ez da Madalen aldikoa, hori da berezia, eta hau ez da arkoi bat, eta marine bat edo deparatuta da. Baina jarri dut gure gaiarekin, gure aldi historiko horrekin zer ikusian bila baterako. Zuzenean, hori pizar ikusi, eta bakizu, Madalen aldika horrezela, hori Madalen aldika. Bestetikan, egon ginetzen irudia jartzea, zeren arkoiak izan da, etenok esatzen dugu, arrantzan. Arrantzan, errekako, itxasoko arrantzarekin, eta itxasoko produktuen ustiaketarekin, eta hori da, egin deun azken urteuntan, egin deun ikerketari beste emaitza bat. Hori pixat baldintzatu ikien duela. Arkoia eta orduan arrantza, orduan nola kostan daude, zentzuan bila dauka, kontuz, guazen gauza ikustera. Puntak dazkapen, o bizarren dazkapen puntak dira. Arkoia badiran arrantzarako zertarako, hori ikusi behar. Beste gauza da, ez dela arrazen bat jarri, marazki bat. Ez da marazketa, soilu atertzen zaizun da, ez da adierazpen artistiko bat, marazketa tekniko batek, esan nahi du, nola ikusi egiten dik teknikoki pieza bat. Nik zientzia artikulo batean ikusten badet argazki bat, edo hiru dimentsiotako modelo baten irudiakena, seguro fenomeno, zer eta ze teknologia. Marazki bat ikusten baldin badet, horrik ez da esan nahi, ez dakite nik argazki bat ateratzen, ozentela dirurik abiatzen, hiru modelo bat egiteko. Hau da beste irakurpen mota bat. Batzutan, mendira gozenean, nahikoa dugu, NASA-aren irudi batekin orientatzeko. Danutak baldintzanean, batek propis baten behar dugu, jakiteko, non bionetu, non segi, eskerretara, oskundira. Marrazki batek adierazten du irakurketa tekniko zehatza. Eta era,
estilo klasikoko gauzat nire guztokoa da. Eta azkena, eta ja, zatu hori xatzaltzen, jarri eta txuribetzen baina korriak aldatuta. Hala ematen du, klase bateko arbela bezala. Zerratik, nire biziko eskola izan zarako lagatxo. Horrekin, beste dut gara. Baina, esan dugu, aztertu ditugun langatxo eta biblioroen kobakuak, motrikun dauden, justu horrekan gainean dauden, deba ibaiaren gainean dauden, linkobetako materialak, ez ditugu material guztiak. Aztertu, ikusiko zerratik, eta materialek dira, Madalen aldikoak. Madalen aldila da, kultura bat, prehistoriako kultura bat, ez da aldi historiko gutxa. 20.000 eta 14.000 urte ditartian, bai, hasi da, 20.000 eta 14.000 urte ditartian, arte honetan. Europako beste talde batzuk, beste kultura batekin kontatuten zera. Eta kultura arkeologiko bat da, ohitura, teknologia, bizimoduak, tresnak egiteko diseinuak, kanpalekoak nun egin, ekonomia nola egin, zer egin, nun eta noa jo, hori da kultura bat. Eta batzutan, jaruz dugu arkeologok, horrek badauka reflejo bat, kultura materialetan, ez dara materialetan. Esanet, epigrabetien hor jartzen duten horietan, ez dituzte arkoiak Madalen aldikoak bezalakoak egin. Orduan, kultura bakoitzak baditu bere ezaguarri materialak. Euskaldun bako txapela, eta ez da txapela nantzikoa. Bizimodu batekin zer ikusi gara guztia, gure kultura ez da bakarrik folklorea, ez da hizkuntza, ez da bakarrik zer egiten dugu otoitz, o nola egiten dugu kanta. Teknologia, bizimodua, kanpalekoak nola egin, eguneroko lanak nola diseinatu eta nola banatu elkarmente, hori ere bada kultura. Eta horrek badauka isla materialak, aztarnak. Madalen, langatxo eta irurrengo kasuakin ez dugu hau dara konponduko. Ateren ditugun ondorioak, ez pensatu, munduko lehentziko aldiz, aipatzen dara, ez. Ez gara, hain urretira iristen, baina hau da, kontesto, orokorra, noa ez. Ez da Euskal Herriko, itxasbazterriko kultura bakar bat, ez eta Europa oso ematen den kultura handi bat da, eta ez da bakarrik guria. Hauek dira, Madalen aldiko gizaki joiko banda horiko tribu horiek, dira gure espeziekuak, ez dira erditximuak, neandertalak, hominidosarrak, guztiz gure zelakoak dira. Eta ez diko azkantzita pikapederatarrak bezala, hola, ez bat hola hilian sartuta eta leopardolaro batekin, hola propilatekin, kontuta ez. Gure zelako gizakiak dira, txukunak, zene bakite oso trebiak, janariak biltzen, eizan, arrantzan, josten, jostorratzeko, ezurrezko jostorratzetan eta okitzen ditugu, materialetikan ondo espabilatuak dira, duela 20.000 eta 14.000 urte bitartiak bizi ireun zutenak eta ondo bizi gainera. Eta oso trebiak. Arrizko eta ezurrezko teknologia simple batekin, gaitasun handia erontzi bezuten. Lazezioaren azken momentuetan. Primatetan, momentu batean. Ikusten dira hemen, hau da, Kataloniko itxasbazterra, ez gaiak Europa osoan ibiliko, baina, bueno, adierazteko nola, 6.000 urteko iraupen horren barruan, ez dira beti berdin konportatzen. Euskal Herri kultuaren bai, aldatu ikena, bosteun zegoen urtetan, baina finatu zegoen urtetan, zenbat aldatu beziran. Baina Europa osoan ikusten diran aldaketan, Frantziako, Pariseko arruan ikusten diran aldaketak, lehen berandu goi iritsiko dira Kantauri itsasaldera. Diseinuak nolait esateko akonpasatuta aldatzen dira ila Europa osoan. Toki bakoitzean izango dute bakoitzak bere ikutua o bere bertako tasun usaila, baina arkoiak esatzen diranean Europako parte batian handikan gutxira emerea esalduko dira. Pero armen diseinu aldatzen baldin bada, teknologia arroapenen bat egiten baldin bada, hemen laster zagoliko da kultura horretan. Zehar, Europako beste basta batera. Eta mapa honetan, esan ikusten, baina, bueno, hau dako barrozak. Asturiasen dagoen, Estamate batian, eta amaino iritsi dira, Treviño, Bidax, edo Beharneko suarriak adibidez. Hau da, arrizko tresnak egiteko harria,
gehien bat erabiltzen da suarria, asturiasen ez dago suarri asko. Araino, heltzen da modu batean bestean, Trebiñon ateratzen den suarria. Barroiak eraman duzuen, otroke bitartez iritsiko zen, baina adierazteko zenolako distantzia luzeko kontaktuak egoten diren kultura horren baitan, distantzia luzetan. Zuek nahez denean moztu eta galderak egin. Ez dela, enboidatzen hasi bueno, horretaz gain, Madalen handia da, historiako kulmina, esateko. Da, glaziazio tipikoan, glaziazio bukarian, klima nahiko hotzak, bere gora berakin, hotzak, gune pelak ere bai, baina dira nomadak ez duz nahi, hola, norabide gabe, hola, tontuen egiten paisajen gainean ibiltzen dienak, zentzurik gabe o norabide gabe, ez nomadak dira, baina oso argi daukate, non hartu behar den suarria, noiz pasatzen den, interes ezkiten espeziek izarako, noiz da momentu ona, gustatzeko landare mota bat beste bat, itxasora nola joan, eta hori guztia. Dira nomadak, baina estrategia batekin. Ez dira nomadak hola joan, ez hori guazen honen probatzea behar badaun ez daun. Gainera, kanpaneko logistikoak ezagutzen ditugu, toki batzutan espezializatu egiten diran zenbait produktuen guztiak eta beste produktu batzutan beste modu batean, egiten dituztela, zango erromerik, baina justatzen direla noizian behin talde batzuk beharrezkoa alako, repulsiurakotan. Dira, talde isolatuak, ez erabat isolatuak. Ez dira, bosten honeko tribuak. Aditzen batekoak, eta piko, eta matiko, baina horrela ezin dezu etorkizuna horrela atera. Juntatu behar dira, mundu batian bestean, territorio batekoak aldameniko territoriokoakin. Eta alako egun handiak eta potentek ezagutzen dira hainbateko batzulotan. Horretako batzuk izan daiteke, adibidez, Isturitz. Beste bat, entitu guztia. Non astanak dira, esageratu handiak. Hau ez da normala, ez da logikoa tribu bakar baten astanak ondarrak izatea. Seguro, jende talde bat baino gehiago juntatu da. Hori da, logika horrekin, bat mundiala nomadak, baina nomada planifikazio on batekin. Glaziazioan txantxa gutxi. Eta gainera, bakigu oso begira girela, eta Europa osoan egiten dituzte horrelako bitxikenik, hau da, eskolesan alditutako aginte makintxo bat, zurekin eta bere grabatukin, hau da, torreko ezurra, ikusizunako detailiak grabatu finakin, eta hau da, ekaino plaketa. Horrelako pezak zaudun ditu dira Europa osoan justo momentu horretan. Eta gainera, nolaiteko konbentzio estilistiko batzukin. Hauntzak pintatzeko, modu berezi batzuk jarritzen dute. Instrukzio berezi batzuk, estilo berezi bat. Gotikoan badago estilo bat, romanikoan beste estilo bat, Madalen handiko grabaketa eta imaginarioetan badira konta batzuk. Gero toki bakoitzen emango zaio, bere tokea azentuale bat zute. Baina horrek ere besten du, zenolako trebezila daukaten, eta hori gainera horreko piezak ez dira funtzionalak. Ez dira egin gizun praktiko bat egindako pieza. Eta dira artistikoak, simbolikoak edo jakin. Baina zerbait komunikatzen dute eta Europa osoan ematen du izkera, antzeko izkera, irudi izkera bat emanikatzen dutela. Pieza horiek mugikorrak dira, orduan, suarriak, berreun kilometroko viajeak egiten baditu, zerratik horrelako pieza koratu batek ez du egingo beste horrepesuko viaje luze bat, obatzeko ez dira mintzen. Eta labar artean ikusten dira konbentzioak ere bai, eta kasue Alxerri ikusten da ez, hau da reno bat, lorroreina, eta guztiakin eratuta, hau da azeri artiko bat, horrezan edo klima hotzeko inguru bat irabiltzala, hemen eta ingo zaldiak, horrelako representazioetan, irudietan, beti jarritzen dituzte antzeko pauta batzuk, izkera simboliko bat. Hau da bixat, historiako momenturik, brillantena. Zebat, aztarnategi asko dago, ematen duen populazioa egoen dela. Aztarnategi intensitatea beste garaien batzuekin konpartuta, asko zanbikoa da Madalen aldean, beste aldietan baina. Eta ematen duen, Europa osoan zabaltzen den kultura gokor bat dela, toki bakoitzean bere azentuarekin, bere bertakotasun
ikutxuarekin, eta bueno, Europa mailan ere bai, konzentrazio honetako bat aurkitzen da justo, esaten dena, eskualde franko kantabriarra. Asturias eta Asturiasko mendebaldetik, Dordoñaraino eta Pirinioetan. Egia da toki bakoitzean, tokiak bat daudela, baina aldaketa gertatzen denean hemen, zeion zabalduko da, askar Asturias aldera. Koherentzia horren barruan, hau askoz teknikoagoa da. Bueno, eta beste asunto bat da, justo Madalen Aldi horretan planteatu da, ez da bat indusketa bakar bat egin, Madalen Aldia ikertzen ari da, duela, berren urtetiko da. Lano handirekin dira, oso ikerketa intensiboak dira, tresnak aztertuz, fauna ezurrak eta utzitako jandako faunaren ezurrak ere aztertuz, eta ikusten da, justo, azken momentu horietan, Madalen Aldiaren bukaera aldean, ematen du, kantaritxas aldean, oso zentratuta geroten diala, horreinen izan. Aipatu dina, nobeteko, espezializazio ekonomiko bat. Zaldik, tarteka baten batu harrapatuko zuten, bisonteren bat edo duren bat, baina gile bat dedikatzen dira horreinak harrapatzea. Horreinak harrapatzea, baina bai barkatu. Baina ez toki guztitan. Ez ikusten da, imaginatu, ikusten zenbat aztarreta den Kantabrikoan, gehiago daude, hemen aipatuta daudena, baina gehiago dira, horrelako itxasondoko bazter horretan, eta hemen naron aran adibidez, Oseian, edo Asoni, Eolean, baina ikusten dira nola aran batian, o gainera batian, aurkitzen dituzu igual, 6 o 7 aztarrategi. Horrek zen dugu, esan dugu esan nomadak zirela. Ordu zer dira, zer da, etxe bizitza torre handi bat, o zer dago, eskualde bakoitzean zer dago, talde bat baino gehiago, edo batzutan sartzen dira hemen horrengo temporaldian, horren etortzean sartzen dira beste toki batian, o hasi dira ja nolabaiteko kanton bezalako mosketak egiten. Ez ote dira hasi pixat mantxotzen eta lehen bezain asko, lehen baino gutxiago mugitzen, beste eskala batera. Zer ikusten da, hasi da ikusten, nola bailara batian adibidez, beko tokitan horreinak harrapatzen espezializatu diren, baina goiko partetan, azten dira espezializatzen, hauntzak eta arkaitza duen tokitan, hauntzak eta sarriak eta horrelakoak eitzatzen. Eta alde berian, kostan inguruan, azten dira, itxasoko produktuak gero eta gehiago ustiatzen. Orduan, hori oso zaila da begistea, karbono amarauko datazioekin azten bat magira, oso ondo fetxa esaktuak ematen dizkigu, baina fetxa batzuk gora bera batzukin. Esan ere, ateatzen badi bat, datazio bat duela, 13.500 urte, gehi okendu 50 urte, datazio batek ez dieten zaten bidea, hori izan zen, agustuko bigarren igandiak, Gorra bera horrekin ezin zera inoiz erabat seguru egon, ez otaren izango egonaldik behin urte baten zitela egonaldik hemen, eta horrengo urtean pixan mutu zirala jakin zergatik. Guazen dugu, guztutazorako, jakin. Baina gila da, logika hau, hemen ikusten dugu logika naronen, ikusten da zeian, ikusten da ason maiaran, ikusten da leian, eta ikusten da deban, gutxinez parlatu planteatu da. Eta ikusten da nola, aran guztietan egoten dira, toki batzuk, eitzak kanpalekuak, arkaitzetako eitzak kanpalekuak, hauntzak eta larkoak harrapatzeko, gero beste kanpaleku batzuk igual, estaldeagoak, egonaldi luzeagoak egiteko, ez urte osoa pasatzeko, baina igual, aste batzuk, hilabete batzuk pasatzeko, beste toki batzutan pixat zabalagotan, horreinak harrapatuz, eta tarteka kostara egiteko, bide batzuk beste kanpaleku espezializatu batzuk. Ba, bueno, zait, hau da ulertzeetan, bai? Bide pixat, egoera, bueno, zertak batzu, zuen daukago, planoetan bazkago, deba bailara, eta kasu honetan, jokatzen zikunak dira, itxasunik gertuen daudenak dira, langatxo eta eroen garaiotarako, eta justo horrek esatu dira. Iniz ez dut pixat,
Hemen segarren da langatxo, 7 euroen, 8 da ermitio paraletz, eta bestiak. Hemen gero Aizkotxo, hemen Navarre, hemen Urtiaga, hemen Ekain, eta hemen Santa Catalina, Lumentxa, Goikolau, Armintxe, Atxurra eta bestiak. Antzeko patroi bat ikusten da. Esan ziren nomadak, eta leku bat egukila baldin bada zergatik ez dira beti juten ditu berdin, eta baina ondo asmatu baldin badute toki egukila zendan, zergatik muntzen dira toki batzutan, toki batetik besteran, toki diferente bat, pero hain dira ja, lehen bezalaro, ibili partez, hain dira ja regionalizatzen edo kantonizatzen bixen. Eskala, mugimendu horien eskala jaisten. Hori da galdera. Horrekin hasi horretik ikusi hemen marraztu ditut, gaur egungo kosta, gain marraztu ditut, marra bat, -50 eta menos 100. Zergatik, justo glaziazioen bukerian, glaziazioen ez momentu otzenian, paisajia ezan gaur egungo bezala. Orduan, aztemagera aztertzen, aztematik balidua. Horik izango da, itxasoko komponentea ematen dion, patroi hori, populazio patroi hori baino honetan, hau izango da, itxasoko funtzia betetzen dena hori. Ikusi behar du itxasoa nola da hori. Itxasoa ez da beti leku berenean egon. Hemen bai, ikusi, azken glaziazioa zizan, latzena, ogorrinak, dela, 100.000 urte. Momentuk latzena, egotzena, izan zen dola, 22.000 urte. 22.000 urte. Eta, horrezan edo, itxasotik, ura evaporatu itezala, elurra bezala, kontinente gina bota, eta gero, elur hori ezan urtzen. Orduan, urtero itxasok ura galtzen zuen, eta 20.000 edo 40.000 urte pasata gero, itxasori fantazitzaizion 120 metro vertikalian. Hainbeste izotza montatu zen kontinente guztien gainean, barrio kontinente gainean, hemen adibidez, non Britaniako hilak, ile guztiz tapatuta zeuden Eskandinavia, izotzakin tapatuta. Itxaso baltikoa esan existitzen eta ipareko itxasua ez. Baina esaten badegu, itxasoko maila jetxi dela 120 metro, Mantxako kanala, behar zan. Bai? Mantxako kanala, fondua baldin bado 40 metrora, nik uste dut itxasua 120, eta hau da, Inglaterra kolonizitu zen, oinez. Ara, egia da, itxasoak atzera gain zuen, baina errekak ere segin ziren. Hau da, harin erreka, imaginatu, eta beziz nola puntatzen bestiakin, eta zeitea dute, eranzuelaina, ingurroztaraina. Segun kontinentiak nola diran, segun plaka kontinentan nola dan, itxasua kentzian, erretiratzean, tarte handigo bat uste dizu agerian, edo txikinguan. Gure plaka nahiko estua dan, esaten ditze luzian, sakona daukan, itxasuak bera ditzuen, baina atzeraka egin ez, baina Holandatan, Bretañan edo Mantxan ikusi zenolako instantziak. Horrek bat bere garantzia, gero baloratzeko, koazio itxasotik gertu zegoen, itxasotik. Egunertzen da, hor, hemen ere sogu eta kapenagari adibidez, etzeko kasurako, indute kalkulo bat, difikultare bat, hemen ikusten da, gure Madeleine handian, dela 10.000 urte, kalkulatu dute itxasoak zenolako sakoneran egon gozan. 70 metroak berago. Gaur egun esontzen dugun rei hori ikusita, noizen du itxasoak egon gozala 6 kilometro atzerago. Gaur egungo kostalineatik atzerago. Eta handikan 1000 urte behan dugu, gutxiro, entzuen goraka 10 metro, glaziarrak urtutzen hasi ziranean, hasi zan itxasua rekuperatzen, eta aurrera egiten. Itxasua, lehen atzago bali mazeon, bosteun, irureun, bolaren urtein pasata gero, zeo pixat, terminua hango. Hau da, eremu franko kantaberretan ezagutzen diran, itxasoko espezien banaketa, hainbat astanategitan. Puntu gorria dira astanategiak, hemen
itxas bazterrian daudenak ondo, logika, itxasoak pixat atzera bota, baina ez da oso esagerau, baina ikusi hemen landatan, landa edo ordoinan, edo lote eta garanan eskualdetan, itxasua nola erretiratu zen, 120 metro kenduta gero. Honek esan dugu, hemen, fokan edo zertatzen ezurak esatzen baldin badira, distantzia biderkatu edo, 1 kilometroko handia gaur. Eta lare zotzen dira, irinetan ere bai, etorri daitezke olako pieza horiek, itxasoko produktu horiek, kosta batetik edo bestetik. Baina gaur egungo kosta, orduko kosta askoz urruti gozean. Eta bera importantzia ikusteko. Guri tokatzen zitzaigun, debako arangoetan, langatxo eta hidroien rol hori, paper hori, kontrolatzea. Eta materialak editu ziren, esan dugu bezala, ez ziren erabat aztertu. Materiala jaso, txukun jarri, ezagoetza bere datukin, baina onbulizuak ez ziren itxi. Ez ziren ikerketarako prestatu azken golpea emana. Orduan jendia bazekin, garai hartako, interesez ezkigun garai hartako okupazioa bazirela biko horietan, baina datuak ezin ziren oraindik erabili, inork ezin terako txukun jarri paperania. Eta gira material asko bala, eta hartu hori pixat, ardura barrena. Hori egiteko. Tenazko pedaletuik arbin daudenko hobaiek, batzuk dira langatxo edo erran okobak ez. Baina, oso errekan onduan, oso bat metro gora, hau da, burmeniko egindako topografia oso politat, eta langatxo dauka, bezalako galeria handi bat, eta gero, aterpe zabal bat, errekakin, nahiko izuntada. Hemen, Franik eskalatu zituenean, metro karatu desente, eremu zabal bat induzkatu zuen, eta material asko ateratzen dut. Ustez, estratigrafia, zemat administriko, zemat gertakari historiko gertatu diran kobarretan, berak, beriztu zituen, 3 fase, norbait esateko. Berriena, hau da, goien dagoena, azaletik gertuen dagoen okupazioa da kalkulitua, lehenbiziko nekazariak, prehistoriakuak, baina ja, ganal domestikoa zeukatena, zeramikak eta horrakuak, eta hidrakuak, kobamarrenan, usten zituzten horietakuak. Jola, 5.000 torteen gurukuak. Gero, okupazio horien azpin beste kosta bat, edo troska bat, edo antzua, baina kosta horien azpilan, zehon goi madenaldiko okupazioa. Egoera ezin hobea, zeren ustez, madenaldiko okupazioak erabat separatuta genuzkan, seiatuta, kalkulitoko aztaren batik. Orduan, fenomena. Leku egoki bat, garai hartako okupazioak aztertzeko eta asentamendu bakoitzaren funtzioa eta gora berak aztertzeko leku ikaragarri hona, baldin badago ondo separatuta nahasketarik gabe beste fase batzuekin. Zer gertatu zen? Tamalez hori ezala asko. Hasiera batean oso logikoa zirudien dena, baina momentu batean ez ziren gizazio batzuk azaltzen, hau da, gizaki baten tibia bat, eta horrek adierazten zuen nola kalkolitoko lehen nekazarien okupazio horietan zuruak ez zituzten sakondu zirala, madenaldiko peruzetan, indarkoa botetzeko eta horrelako gauzak. Eta eskabazio bukatzu zanean ere bai ikustezan, hemen dakazute, honek punto marka lerro honek adierazten du sedimentuen azala nondik zijoan hasieran. Eta sedimentu guztiak enduta gero ikusten duen arrizko basean nolakoetan aldapa hondiakin. Aldapa hondia da terrenoa mugitu egiten da gauzak. Aldapa mera mugitu egiten dira, nasketak sortzen dira, eta nera tumbak hondiela jakin da, horrek jarri zigun pixat kuarentenan. Eta hasiera batean, esatzen zuen, igual balitek, gizazio horiek garaiatako izatia, madanaldikoa. Eta tatu zituzten, bendatzen zuten madanaldiko suarriak eta arrizko pieza batzuk, tipikoak, eta hemen, duela 15.000 urtekoak, eta aldamenean duela 5.000 urteko tipo baten hankainzua. Ez da desesperatzeko baina, horako gauzak gertatzen dira toki askotan, baina, atentzioa ditzeko,
kontua. Baina hori esan nahi dut, kobartako datuak aztertzen hasi horretik, behar dela, datuak ondo jarratu, ondo separatu, eta nasket ekin. Eta antzeko gauzak gertatu zen, hiruroinekin. Hiruroine bai, antzeko sekuentzia bat, hemen beste topografia bat, ekoazura bizarrera ditu, bat hemendik eta beste dagoetik, sedimentuak aldapan bilan jarraitzen duten, eta ustez, hemen azalian, gainazalian ziren, nekazarien, lehenbiziko, nekazarien astarnak ere bai, ontzi zeramikoak, izazo batzuk eta minerkuak, gero beste kostra bat, honez ni, maioakin kostra jotzen, kostra bat zeon, eta azpilan goi madanaldiko astarnak. Orduan, gauza bero esperatzen astarnatik horretan, baina ere bai, prototipua. Hemen aldapa ondila dago, kostra esan zabaltzen toki guztietan, partxeka bezala zeon toki batzutan, bale, resguarduan kostra batzuk, baina beste batzutan ez zeon kostrarik, eta hemen nasketak egoteko arriskoare bat zegoen. Horrek esan edo, bi astarnatik egin ez dute gara izatako balio, ez. Esan egin bakarrik, lan handiak egiten dela, material horiek aztertzen hasia bat. Esan dira gure buruak, hori da, integraz eta grafika, hau da, egonaldi bakoitzeko, edo lur kapa bakoitzeko, aurkitzen ditugun piezen koherentzia pixat aztertzia. Jakitzia, zer da nastuta eta zer den informazio gona. Goartu pixkat, ez dena krimen egin horrekin, ez? Honek ez daka zerikusirik aztertzen eginean ez dena toki horrekin, eta hori da, kanpotikan, edo geroztikan, nastutako beste gauza. Hori da, lehenbiziko helburua. Jakitean, zenbat, barkatko, zenbat aldikaz airean, badakigu kalkolitoko okupazio daudela, eta gero, madalen handiko okupazioak baldo beste bitartian 5.000 eta 15.000 urte bitarteko tarte hortan esote da beste zehozer egongo eta ez gara konturatu. Hori beste eta gero, aldan neurrian, guri interesatzen zegoen fase horretako materialak ze esan eduten jakitia. Madalen handian, 40 jarri dugu materialen erdila, orzatu handi bat, baina benitzen zegunakin, informazio garbiarekin, ze ondoritara iritsi daitezke. Eta balia bidea, segin dugu pixat, material esan dugatxoenak harina jarri eta harina atzetik ari bilgera. Material inventarioan ikusten dugu bakoitzen, kitza ez durra dara, digo, bakit. Ez kemenin dugu, azal bat kendu, 1,80 m eta asaltzen dira. Suarez kortiza batzuk, adarrez kortesuna batzuk, eta gizazur bat. Material koherenta da, suarezko arezko tresnak, adarrezko pezak, baina informazio guztia ez da erabat garbila, porque naskentak egizten ditugu. Gizazurak esatzen mazaizkigu, zeramika esatzen mazaizkigu. Orduan, bakigu, kuarentena non jarri. Eta saitu gara, informazio sano eta garbilarekin gelditzen. Gero ditugu datazio batzuk, esan duguna, arkoiak ikusita, zeramika esatzen bat emaizazu, kalkolitiko. Eta arkoi bat esatzen mazaizu, madrelese, 15.000 kuba, 14.000 larebekua, o zenbatekua. Batzuk, egin eta gero, okupazio horien funtzioa, logika aztertzeko, cadenas operativas, ekoizpen edo batzuen irizpideak jarraitu ditugu. Hau da nire parteak, guzti ez du berriro maraztu dutela, gero alkazetan ere baitut gauzak, baina hau da nik egiran, hau da, horako gauzak ez dut batik bakarrik egiten, lantalde bat osatu genuen, maskorretan aditu batzukin, zona aditu batzukin, eta lana anatu genuen. Izentatu nintzen bakarrik, horien nabarrekin, egindako tresnak aztertzera. Eta, horien, zergatik, Maden handiko gizartaldeek egizkiustelako tresna asko, arrizkuak, ezurrezkoak eta horrein adarrezkoak. Orduan, horrein adarra, seguro, nik bakit nola lan dukien duten, zen nolako diseina jarretzen dituzten, orduan, hori bakarrik ikusita, atezaket garbi bakarrik maden handiko materiala dana. Ezurrezko horretzak kostaratzeke badaude
koilarek ere badaude, bai, baina kalkulitokoak egiten dituzte atzekoak. Orduan, nasketa dakarna alde bat utzi, eta bakarrik horien agarren indako interesakin zentratu entzan. Bale? Eta honekin, honetan ikusita, bakit. Hona, errituztela, eitzarako puntak, diseño ezberdinekin, puntan baseak, horrek adierazten du, nola lotzen den armaren punta, armaren ketenarekin. Diseño tipiko dira oso tipikoak bairetakuak, logikuak, bale, oso nahi du, armak errituztela, eta behin puskatuta bertan utzi dituztela. Baina ez dut ikusten hemen, langatxoko kasu honetan, arma berriak egiteko egin dizunek egiten. Hemen ikusten bakarrik, nola utzi dituzten puskatutakoak, ez dut ikusten nola haitu diran berriak egiten. Eta badago zagoespen bat, baka, adar, otolo baten zati bat, hori lehiko eta falta zaion hemen, eta hau ez da punta bat, hau da barilla bat. Hau da, adarrari, atzezaion, agatxo bat, punta egin horretik, gero horri formatu zela punta eginez, Bazen arrazua? Gero zen, baina adarra baina zitzailan iruditzen hori nanazanik. Eta hau ez. Orduan, horien adarrakin bakarrik dauzkagu bukatutako piezak, hautsitakoak eta utzitakoak. Langatxok kasuan, nik ez dut biztarik aurkitu, esateko hemen puntak egin dituztenik. Bakarrik, zaskapenak, buskatuta gara, bertan utzi dituztenak, Ez da asko, baina, etxunez, zer eginen artia, bakau, Hau da, ikudengo kasuan, hemen baditugu puntak, etzarako puntak, erdiko partiak eta ikurri bat, diseño berdinekin, dekoratuta, gari horretako logika guztia jarretzen dela, baina gainera ditugu beste barilla batzuk. Hauek dira, reserva bezala, zorruan eramaten dira biderako lehen gai reservak. Eta gertzen ezkero, estaktatak egiten dira. Egia da, hau ez daudela transformatuta. Baliteke hau, transformatuta egotia, eta azkeneko muturra moztuta. Kasu honetan zen ere, hemen ikusten da, materiala, lehen gaia, reservan, zorroan ekarritakoa, bazpare, ezak puskatzen diranean berriak egiteko, eta adien hemen bai egin dirala, ezak punta puskatu eta berriak jarri. Langatxoko kasuan ez, hortara nio bakarri instituzionetik. Nigera ez. Baina, bueno, ez da gutxi, gero hori kombinatu dako duke, sugarren diagin, sugarriko azaren artean ikusten dugunarekin, faunen azurekin, eta aminakoak. Baina nola, unazte arresko ondila zeon, bazpare errezartuko sugarrekin, porque politikoak ere sugarriak ditzen dute. Lepoko egiten dituzte, hortzegin apaingarriak, bai horiek eta bai bestiak. Eta zurekin nola funtzionateteko, hori dezake madan handiko tipo batek, edo takolituko beste batek. Orduan, zaratek du, eta bakarrik, seguro, madan handiko materiala zindan, jakinda, horrekin zendatuko naiz. Hau da, kanpaleku arrunta batian, egiten den zerbait. Kanpaleku arrunta batian, zereginen artian, puntak erabili, nireltxon eta pakito, zuri lan ezagik, zara pupoko puskatu ze punta hartu, eta berrileak. Hemen kasuntan ez dira berriak. Eta hemen reserva pixat batzetaten, baina ez dakit argi, ezin dut demostratu, hemen behin puntak puskatu ez gero, berrileak, erreplazerako berrileak egin dituzten. Baina materiala reserva mazataten. Hau da pixat, kadena operatiboa. Hartzen duzu, adar bat, eta normalian puntak kentzen dira, enborro nausitik ateatzen dira familia batzuk, eta gero familia horiekin, egiten diozu, puntak bukatuak. Prozesu guztia, egiten baldin daizuko bazilo batean, adarran zati ezberdinak egitezkizu bidien. Ez baituzu olako rekortia nola egitezateko, ez baituzu olako atorritzen badizu, punta horiek ez dira bertan egin. Hirurengo kasuan, horlako badilen, aztaran baitugu, baina izaleke, reservako material ezela, seguntzen amaten. Horren ez duzen nahi, barilla horiek hemen atea dituztenik. Ateataz ezkatzen. Bueno, arkoien kasuan, hilure honen arkoi tipikoak daude, arkoiek izan daitezke, edo bizarri puntak, izan daitezke hortz gaur bakarrikuak edo bikoitzekuak, hemen dago bat ilasorik, hemen dago beste arkoi baten hortza batana, hemen erdiko parte baten lehenko eta oso tipiko izaten da, zeren
arpoiari hortzak ateratzeko, horrena, findu egiten da, lehmeta bat ateratzeko aldo batetik, segun zenbat hortz garren egizki dozu. Hora, tipikua, arpoi, unera bakarrekoak, hor jakin bateko likua da, gabertako desino oso antzekoak, eta hemen arpoiak badaude, eta arpoiak arantzako baldin badira, hemen arantza egin, baldin bada kasua. Hori demostratu gara. Eta langatxo kasuan, dakago, arpoi minuskulo bat, ikusizetan birua garen, emateko horretzak, baina hortza abitetan hori gara. Gero beste arpoi baten, hau da punta, lehenbiziko hortzakin, baina oso planua da, eta hau ez da Madalen aldiko, ikusi sekzioak nola dutzen dira. Madalen aldiko arpoiak izaten dira potoluak eta hortza, fin duiten da nabarmen, sekzioak konparatuta, eta azilarotuak, azinez behidotuak, izaten dira guztiz planua. Azkarrago eta beste metodo batzukin egin datuak. Horre esan nahi du, langatxo kasuan, nazketan nabarmena gara. Arpoiak, oso txikila, eta ez dakala beste konparatuta garratzirik, eta gainera bigarrena oso guztiz diferentia. Hau ikusita bat izan, langatxo ez dela bakarrik goi Madalen aldila. Ikusi kalkulito garaian nazketa zehola, inotzak sartuta Madalen aldiko terrenutan, eta gainera, gutxienez beste fase bat, erdingo ezartuetan, badakago beste fase bat. Eta, hau da gero, barriera dekoratuta, zen detekena, Madalen aldikoa, ondo torrek. Hauxe da, hauek dira, Madalen aldiko arpoien diseño tipikua, eta hauek dira, azilareko, urrengo fasean, egiten diran, arpoiak askoz, zakarratua, dola esatzen. Esan deuren, nola Madalen aldila da, zenita, gainurra, teknologian aldetikan, apaingaren aldetikan, eta estilo artistikoa begira, eta horrengo fasea ematen du, eta gantzazio okatzen dania, krisi batean sartzen gara, pero azilarekoan, ikusten da, beherakada horrela hartu da, beherakada kultural bat bezala. Arpoiak askoz, merkean duak esaten du. Bueno, asuntua da, dauzkagu arpoiak, baina arpoiak edo egizagun kulturak. Egile da, etnografian aurkitzen ditugun tributin konparatuta, eskemalekin eta bestekin, arpoiak izan daitezken, baina hortzak dukitziak ez du esan nahi arantzako baino honik. Eta beste antropologian, hartzea esu tribu bat, eta aldik jozaizu, argudio bat, usteko, baina kontrako hasi nire bezu, hartzen esu beste tribu bat, eta kito. Eskimalak ere bitzen dituzte hortzamon puntak, eta papuak ere, baina ez dituzte erabiltzen arantzarako, gerrarako ez. Orduan, puntak ipitziak ez du esan nahi arantzatan izan. Bueno, lehen esan dugu, baitula sosmo batzuk, sosmo batzuk, adarrezko azarren artian, batzuk ez dira, ezin dute izan, ez dute horreinen tinta, eta analizi batzuk egin ditugu, hemen Georgio eta hau da frantzes bat, kolaboratzaile bat, eta bado teknika bat gaur egun, espektrometria egin ezkero, ez horretan gordetzen dira, eta izan lako material biologikoa aztertuta, bakoitzak, espezie bakoitzak, espezie mailan ez, batzuak genero mailan, eta beste batzutan espezie mailan, zehaztu daiteke zertaz egin. Adibidez, oreina, edo enoloina beberesteko, oreinak senele bat ematen du, eta eroroinek beste bat. Edo txakurrak ematen du senele bat, eta baleko batek ematen du beste senele bat. Espektrometria, emazen espektrometria, ez zehaztu duztuz. Ez horretatik aneteretako hautzak. Kasu honetan egin dugu, eta ikusi duguna da, lanatxoko bi pieza horiek, barillatxo hori, eta beste lenguetak egin zailan beste puska handi hori, egin horreinak dirana, eta ez horreina arruntarenak, eta hori nahiko bitxila da, zeren, eginen alde honetan, gehien bat horrelako industriak eta horrelako ekonomia egizan, zentratu egiten da horrenetan. Eta adarrei daukienez, gehien erabiltzen diren adarrak dira, esaten dira oreinarenak. Elur oreinak gutxi jaten da hemen, oso gutxi ezagutzen da, ezagutzen zen, eta zegoen espero horrelakorik eukitzea. Eta gainera honek esan nahi du, ez hauek, esan nahi dute, ez direla
Isturitz edo Dordoiatik etorretako trukian, atori lan zaun bukatuta, hemen ez dute peza bukatutako peza bat ekarri, ez eta lehen gaia gaitu. Gaur egune baki dugu, mutrikun bertan ere bai, ez da harrinean, badora kiputz, hanka bezalako kobazun hor, eta bertan, espero ez genuen, oinak aputu dira. Ezaguna zan, hemen kantori horren, Peninsulako iparrian, elurroinak bazirala, baina, soksat, txikioak izan da, hainbeste, espero gundo baino, elurroinak gehiago aurkitzea. Eta alare, arrare zan, egite zan, elurroinak baldin badaude, zergatik ez dituzta hartzen. Zergatik daude, hain gutxi, labar artean, hor, atxarri ikusi dugu, grabatuta elurroinak bat. Tinto guztiokoko ere, badaude, pintatuta bi elurroinak, ezaguna zan dolako bitxua, eta nola zituen dabitzen, maieko menuan ez dugu aurkitu, baina tarteka bai aurkitzen dira, apaigarri bezala portz batzuk, jakin, apaigarri bateke, bidarte bezake, Turkian eta eskaintza bezala horpari ditute bezala frantzetikan ona, jakin, baina gara bezala, ikusten da, erabila. Honetan, elurroinak. Eta gero, horiek dira, garratxokoak. Eta elurroinan, igual, izango nahi zaizu, azken minutetan, ezagutzera, eman dalako. Olako, garertako izataldiak, ez dutela bakarrik horreinan, edo elurroinan adarrak erabiltzen tresnak egiteko, izan tresnak egiteko zita. Balen, edo zetazen ez horrek erabiltzen zituzten. Eta, biziko aldiz, Petillonek, frantzes batek, lan batek, aurkitu zurian, balen ez dura zeindako pezak zirala, olako potoluak, niguatz, seitu leturezte den gura, irurrengo ale potoloak. Ez gabatzen ez, peza bilin guatzen ez, baina eske txingitatik, gaztetik az. Ilusen juzten, beste irudietan zenolako pieza tasailean, kalibriak ez. Puntak, elurreinan adarrak edo horrein adarrak, dauka parte kortikal trinko bat, eta gero barrutikan ogola, adarra azteko, mendikan ogola pasatzeko egun esponjoso bat. Esponjan ikutxua daukana, horrek mekanikuki ez du askotako baino. Orduan pizza bat iten dezu, azaleko parte trinko hori aprobetxatu. Elurreinan kasuan, hau sendoagoa da. Horrein akutaren kasuan bainiko konpartuta, baina normalian iten zuna horrelako barria bat atera, eta esponjak endu, eta parte trinkoakin egitu. Horrek esan nahi du, kalibria nahiko txinde esaten da. Ez da bilatzen horrein bat, 2 zentimetroko potolu daukan horrein baten parte kortikala. Naiz da horrein handi izan. Horrekin konpartuta, ez duzu, horrelako punta potolo bat, ikusi behin kalibrea nolako dan, 2 zentimetro eta piko, proba da. Guatzen ez, nundikan hartu zuten horrelako horrein handiak, parte trinkua horren potolo elkitzeko. Ez sortezan izango elur horreina. Eta handikan dutxira, Petiloneko, nik eskarreinak inegien, ertunez galdetzea eta topatu diala zertazeuen ez horrekin zarago. Horren ziren prezitzen, iruregin gugan, bada. Eta, bueno, hain zuzen, aditu horiekin jarri ginen kontaktuan, egin genuen froga berdina, eta ematen dugu, katxalotea. Eta espero ezana, Santos Kartabeko itxasun guztian, handezen eta griniotan, ustez genuna, baina balen ezurrak, aurretxatu dira, horrek puntak egiteko. Zer eta jadargatek, adar batekin, batezek ezu, agatxo finio bat, eta erdi okerra eta horako luzerakua. Elur hori baldin bada, adarra luzeago izaten dituzten, eta parte trinkua sendoagua, hobeto horren esko, bale bate hartzen ezu horako ezur bat, eta ginen jamantatu ez duzu, nahi ezu horrako punta hondia. Hori da, izan da, beste karten bat. Eta nahi, espektrometriak ematen diran, pertio eta horako esan, nahiko ignorantia bez, horrelako teknik estatu etentia, eta kolaboratzenek egin dut. Peptiduak edo zenolako proteinak edo miran. Baina, espezie bakoitzak ematen ditu, gora beharko batzabat, neurri batzuk, eta bakoitzak bere perfil dauka. Horten esperimentazio diainak, horrelako
baliak ikusita, edo katxarotea, eta horrela egin da, edo bera. Ero horrein. Eta, bueno, horitea. Zego, posible da. Zer gertatzen da, itxasoko produktuekin. Bai Iruinen eta bai Lagatxon, induzketak egin ziranean, partitu eta deskribatu ziren, itxasoko maskorrakera saltzen zirala. Eta gainera, desente, egin bat, karrakelak eta lapak. Horrek laguntzen asko, jazten Lagatxo eta Iruin, kostako, itxasoko produktuen guztietarrero, kapalekuak bezala. Zer gertatzen da, hasi gara begiratzen, eta baita datazio batzuk eginez, eta jildare lapa hauek ez dira pleistozenokoak. Eta karrakela hauek ere ez dira pleistozenokoak, ez dira urotzekuak. Justo, glaziazioen bukarean, eroten dira lapak asko zandigo izaten dira, urotzakuak izaten dira pateralo bat, eta bestelakoak, hakin antitxoak zesatu duten, eta karrakelen kasuan, berten dira, litore zenekuak. Eta justo klima aldatzen danean, glaziazioa bukatzen danean, urre helak etortzen diranean, hartzen dira beste lapa mota batzuk, patela de presa eta ez da izan bat, eta karrakelen kasuan etortzen dira Forcus rhinatus beste espezie batzuk. Hau da, glaziazioan espero genitzaken espeziak esan ziren, segurateken, gaur egun, Suezian edo Baltikuan edo Eskozian amatzen ditugun uretzeko maskorak eta produktuak. Eta Lagatxonak ertugu ditunak dira urrepeirekuak. Hartu dugu bat, datatu dugu eta eman dugu mesolitikoa. Mesolitikoa da, glaziazioa pasata geroko beste handi bat. Orduan, gure bildura zana, bezala, bai, alkoholitiko eta madenalien artean, ez dago bakarrik azilagoa, eta gero ere mesolitikoa, beste fase bat. Orduan, espero gintzaken asketa, uste baina handikoa izan. Baina, orduan digula, azkertinen, Lagatxon ez dira bakarrik okupazioak egin behin madenalien eta gero alkoholitikoan, eta madenalien, gero azilagoan, justo aldaketa klimatiko bizarra hortan, gero mesolitikuan, domestikazio salto horretik gaur egun kliman, eta bukarien, bizikolikatzaile okupazioak, alkoholitikoan. Ez da txarra. Lehen dazazue, ditugun datazioak, hau da, bere garaian publikatu zan bat, hemen beste bat, hau da, gizazurra, Lagatxoko gizazurra zen ez duetez, gizazurra, igual da maldenean, ikusi, fetxatan zematen dugu, gaur egundik atzeraka. Duela la mila urte, hau da, justo, kankurito, brontzaruan hasieran. Guk egin dugu karrakelaren datazioa, ez da, 10.000 urtetara iristen. Hau da, glaziazioa bukatu, eta tarte luze batera. Altunak publikatutako fetxa goi maldenaldiko koherentia zena hause da, Altunak gortzizion horiek, eta dira Lagatxon eta Iruinen dauzkagu goi madenaldia, azken goi madenaldia igual, azilagotik oso gertu, konfirmatu dezakena beste arkoi zapal horren kasuan, gero gainera daukagu mesolitikoa, eta gero daukagu izazorrekin eta zeramikakin egindako okupazio alkoholitikoak. Eta Iruinen, berretxe dugu, konfirmatu dugu, goi madenaldiko okupazio daudela, eta gero ezur horien datatu dugu, eta zaigu pixat zarragoa. Goi madenaldia, pixat zarragoa esan dekena, baina itxasuko laginekin beti kontuzioen gara. Denera, zertara dator txapau, Irurengo maskorra guadikan ez ditugu aztertu, ez dugu latu dugu eman, baina Lagatxoko kasuan, aprobetxatu dira maskor guztiak ez da zer ikusirik maldaden aldiarekin. Orduan sistema horretan, non kombinatu ezakegun, funtzioak pixkatu tokatuz eta sozio-komplementario eginez, media miopra eretzen mire ermitia eta zakezen bat eta Lagatxo postako eta Lagatxo postak egin zakazen ikusi. Ekonomiaren aldetikan. Guzti dira bai, karramarro eta lakuak, ez dira gara ertakuak. Ez dira azken paleolitoko madenaldiko okupazioekin batera etorri. Orduan, Lagatxo madenaldian badik ez zuen, beste kanpaleko arrunta bat bezala, errekamendua, baina itxasori behira bat edez.
Hurrengo kasuan zerek ematen digu pista bakarra itxasokin lotura duki ezakena. Maskorrak badira batzuk, larertako izan daitezkenak, baina guendik ez dugu, azterketa sakon bat egin, eta antzeko zuzak gertatu egin. Mesolitikoa izatea, guendik aztertu daukagu, aztertu behar dugu. Baina arkoiek kasuan, arkoiek berez bakarrik ez digute esaten zer arrantzari buruz. Ez baina hogarri, arrantzarako, balioko zutenik. Maskorrak guendikan. Ez ditu bazertu, iroinguak baino ez da gaitu zupinta hona, obezanak behintzat, eta bado katxagoten ezurrekin egindako pizza bat, baina horrek ez diosa nahi iruinetik jungo zirenik itxasora anartu eta pizzari bukatuta etorri da, eta horiteke bukatuta etorri izana beste leku batetik. Santa Catalina, Lumirtxatik, beste kapaleku batetik. Denera, kakazarra esango dugu, guretzako importante da, batzutan ez da, hori zapallo bat egitea. Ez que askotan zantzatetik ateratzeko, duratik ateratzeko, hori da asko garritu eta ondo sortu. Dako planteamentu bat, oso simplista zena hasiera bat batian, politiko, gero kapa esterik bat eta gero ja garbila, ez da horren erraxa. Hemen ditugu ikusten dugu, endeba baiaran. Hemen, baiaran, zemen, apaiza eta etxizeko bere gauza egiten. Gero hemen, egiten segitzen bat eta beste mila aztamatu egiteak, nola, kostatik gertu dauden, arrantzarko tokiak. Ez. Ikusi dugunarekin, baina azterketa sakonago bat egin horretik, hasi behar gira, ikusten duguna, iruditzen zaiguna, sostenatzen, demostratzen. Zentzu emaitzak, bukatzeko? Ematezuna oso sekuentzia xinplea zaukala obazio batian, hiru ataleko sekuentzia bat. Fase zarragoa, erdiko utza eta ondo separetuta fase zarna. Ez da horren erraxa, gain jarketak eta filtrazio badaudela eta gera uste dituen baino episodio gehiago gertatu giralako. Fasen aldetik, ebalko madalen aldeak, badago azilarua, mesolitikoa eta katolitikoa. Hau da, 15.000 urtetik, 4.000 urte arte, illa jarraian okupazioak manituela, zimedu, langatxo. Pasak, naztuta, zabalduta, baina, nirusek montatu. Eta, ekipo betzoko, funtzioari begira, gutxinez langatxo, ikusten den, itxasoko esplotazio bakarra, azten da, mesolitikoan. Hau da, glasiazioa pasa, eta gaur egungo klima etortzen denean, eta kosta, gaur egungo tokira iristen denean, ez lehenago. Eta ikusten da, zure industrian, ikusten dugunarekin, ez da ikusten berezirik egin dara toki horretan. Badaude jostoratzak, badaude itzerako puntak, puskatutak utzi dira, ez dago zer berezik ez lekuantzaren bereztuta, espezializatuta, horrelako pizak internet ez dira okupazio generalistak, arguntak, besterik gabe, baina ez daude zentratuta itxasoko esplotazioarekin. Zentzu dira, etorkizionako espektatibak? Bueno, pues vale. Ez egu, lehen esan dugu modelo hortarako balillo. Kaso nik utxeres lanatxo. Baina, artikulatu dezakegula, lanatxoko madena aldila eta erroingo madena aldila, konton hartu behar dugu, eskoletxo aztertzean, erditia, urteala, eta betere kiputz, elurra nite segurako. Baina, gainera, nola daukagu, guain badaukagu, azilarua eta mesolitikua, hemen daukagu, azilarua badaukagu ere ekainen, urteagan, betxetan mesolitikua. Orduan, ante bat izten dugu, baina beste aztermenti batzuekin relazio berriak egiteko, baina ez dugu informazioa. Kanpalekuaren funtzioa, kanpaleku batatzen funtzioa zazteko, satuak oginak egia, zer fauna mota ezatuan ikusten, arrainik ez da ikusi, momentuz, eta itxasoko faunarik ez mesolitu arte, baina ikusi barko nuke, oreina, elur oreina, zein lan gehien errapatuan espezia koazio bakoitzean, eta baita ere, baki gutxenez, movimentu batzuk, langatxon eta erorinen apitzen behun, suarria adibidez, dator zati bat trebinetik, eta beste parte bat, Bizkaiko frixetik, eta horre jartzen gaitu, leako, esanak guztiarekin, kontaktu ere bai. Igual sistema hori, salion kostako aztarnatu gila, ez da langatxo izango. Igual da lekeitioko, Santa Catalina, edo Golko Lago, edo La Miña.
ikusi espero genuen eskala txiki hori ez da horren txikia, eta eskala handio batera muturako inak, eta jarri erraia, horren permitia, azkautxo eta bestiak, leako azkantik batera. Eta ez zuzen Santa Catalina, nazaldu dira, balezuen artean, bendu manik aldina. Zer, laro, ezatik gora. Irureinen kiza bakarra edukagu katxalotiana, baina Santa Catalina, laro ezatik baina gehiago hartu dira. Da horretzen dira, jagina, suarik handik aldatorna, gehiena, ez, bueno, noa behiratu dara itxasora ez behiratu alde horreta. Oidan, pixat, egoen arte, esan ez dakeguna. Eta, bueno, eskertzak, eskertu oso, eta hau, kontratu dezuten guztioi, burumendi espero taldeari, antzaizitzek arte, beti bezala, nerekin lan inuten, beste universitateko azkero goeri, ordailua mutrikuko udala, esokolaretza, eta aldun Euskal Foraldun dira, ikerketa dutzatu eta lehen dutelako. Eta legokatzeko, omenan txik bat bezala, hau da, Franz Malabel, engantzatu nindun, analiziko aldiz, langatxoko eusketetan, Angela Mendezekin, Angela gutxi hildana, eta entzako eskerrik asko, eta nire. Horretako, lan dauke, eskotara, perfecto. Lara toke atzi mikrofonu, orduan mesedez, betiko latxik. Ez da, guk entzuteko, guko bakia hotz potente kasuela, eta perfecto entzuten dugu, bideo guk entzuteko da, bai? Orduan mesedez, altzasku eta esan gotalari gurritzeko, bai? Orduan kodela kasua. Galderia da, argazki horrelanak eta dibujoak, arturienak eta lanak, igual dauzko batuta bandalo beta marruteo, no menos. Orduan oso proporzioan basati batzuk zentimetro batek tak. Hori gaur egunean, hasta mateixen, gordeta ondo dagoz, tokauzian bezala, zentimetro bakoitzeko puntorre danak ital gordeta dauzen lekuan. Horrek dia ondara marrute, baina bai, hor dagoz gordeta, baina gaur egunean jundun ezkeo, langatxona bilatzea horrek, aurkituko zizun gordeta ondo dozela, existitzeue, bai ez? Informazioa, anazera egiten da, modu desberdinetan. Fiatzen bazea, bai? Nuestra zuen? Ez agustik zitatuta daude. Horre esan edu, hau da lan, hau da azternatik akronimo, no, esateko. Hau da zaharra, DH, eta hau da, berren da segi, hau da sakonera. Horre esan edu, baina batzen ez, handikazen errenta. Izabana gauzela markatuta. Erengua kuadrikulatu iken da. Eta kuadra baketza, zantik iten da behatzi pusketan. Behatzi espekoretan. Azala baketzian, bi zentimetro azala baketzen, lurrian, banomana, fijatu ez desuna, o koordenatu ez desuna, metroakin eta atragui, hoi, galbaian eman, eta galbaian gero batzen dezu, eskortako eta bat, eta materiala oso ondo prozesatuta da, detaile hondiakin. Eta pieza horiek, horiak karramaron, ditzak eta alatu da. Indetizte hausak detaile hondiakin, gutxiekin bainoetan dago gordeta, azal bakoitzeko materialak, selkatuta, maskorrak denak elkarrekin, kapaka, ezurrak denak elkarrekin, suarrek denak elkarrekin, eta bestelakoak. Eta gero, egila da gero, faunen ezurrak adibidez, aktoi plan hori arkitu nunik, museko materiala realizatzean. Hau zion, pehatxita, holako kostra bat egin bilduta, eta honi bastare baina zinean ikusten. Zon peote bat baina, nero ikusten zen ezurra, opezelako zezak bezalako basatala baren, ez zun bota, gorden zuen, bere zilakin, bai, orguna, kendu nion, kostra eta gana, eta ikusi nuen, arko gatzala. Ikusi beste, usiak txikiau, hauria separatu, zuen bere bolsan. Zenak, induzketa programatu bat egiten denean, sistematiko egiten denean, oso. Horretik, gero pasatzen. Detaile handi pasaritza, urtia pasatzen zu materiala prozesatzen, eta gero hilingo zea hauetan aplikatu horretik. Hamar urte pasatzian induzketetan, induzketetan egiten ziren, gero gainerako urteo parte ondina pasatzen dezuna, horretik gero nahi, ezak egiten eta garbitzen eta zerkatzen,
Gero faltaba guainikan, beste lan errantoi bat, eta dana, ordena jartzia, materiala jagoteka ikertzen aztea, eta dena. Baina bai, materiala oso txukun grontua. Horrelekua, adibidez, zer da, lokal bat hau bezala, o igual da bi museo betetzeko beste, porque gabalitzizketan 40 urteko lana, 30 urteko lana, jaso dian gauzak. Osea, gitxi dago, toneladia du, asko dago gordeta. Bueno, olako, osea, olako gauza txikiak, Zor esataz da egan. Kogazio batean, 10 metro kuadrado eskatu zianak, izan gaiko txikiak izaten dira. Kaja izan dira, dozena bat kaja, mai gainean kanez ezkizunak. Ezurrak, maskorrak, sugarrik eta dana kontatuta. Lurra ez duzu lurko esak dituzte da ematen. Oidan akorde iken da, laborategian, zulabotegian, baina egia da, erakundiak, administrazioak exigitzen dizula. 2 urteko bueltan, 5 urte, asko jota, depositara dena berzula, garrituta, sentatuta, etiketarekin dena ondo ditzila eta dena. Ez da gauza berdina, paleolitoko, gazazioko, okupazio batzuen azanati bat eskabatzia eta materialak ateratzia, edo erramatarri bat, edo erdiarako zemetillo bat, imaginatu, azte zela tumbaka, ez horrek ateratzen, oinda piko lagun, museoak igual egiten dezu. Alare, gu neko pobreak era. Hau ez da Extremadura, hau ez lako oriente bastante. Esaten dizutiko ekiputz, por ejemplo, egizian hartatzen duzuna, da, 80 oreina, eta dolako zifrak botatzen dira. Euskal Herrian da zen, hainbesteko batan, zer toneladak, darrak, azerrak eta gauzak, azan dezun bezala ez. Kueba batina da, 6 kajoi. Ateko desu izateko, 80 zozela, aterik da. Baina, hortako kontuzak diren, porque bado, hori esatena gutxieneko individuo kopurua. Bale? Osa, nik 11, eskerreko mesuezu horretzen baditut, 11 tipo azkat. Ez nahi osorik azkaten ipen. Egon azkat, 2 tipo osorik. Gero, baten belana, baina nola ez den kompatible ezagutzen dituan bestelikin, 3 bat daukat. Gero dakat, neska baten besuaren, 5 bat. Eta gero, ez nio. Osorik ez da da, teatzen. Horren bestetik, desberdinak, baina alda ezan, sentimetro bat kuitza, kajoi bat zapatak kajoi. Eta, ekotzen fauna asko atzera zen, baina horizontzien eta atzera da, baina gila da, gero azte zela ezurrak emitzen dara eta jarren ezurrak etik ikupatzen dut. Bai, Zona izan mundu mandi bat, baina, bueno. Bai, ez da animali osuga, errogei, da hori ez. Kaja dixenta ateratzen dira, eta bilduma potente bat da, baina, bueno. Ez que errogei, dian ene, beste kueba dagoz, txela, egidagik, esai rekopilando, zaten da. Bai. Ez, ordune, bajo, ez dakit, jakitearen da, asko dago, Fundatzea Museo de Burgos de no sé qué de desarrollo de la humanidad, ahora te están diciendo burro y tal. Euskal Herrian batudiak, oso horrez ganak, museo bat etxeko, lau museo ez bat. Euskal Herrian, ondarrilegia da, erkidego mailan, baina gero, bailenak eta nungo berdeberan ondarria, okupazioen kompetentzia da. Esanet, jarraitzako esan da, baina da, lorren historiko bakoitzan. Hau da, Gipuzkoa bauka bere gordailua, Bizkaia bauka bere arkeologi musua, eta Arabak ere beria. Eta gero bakoitzak jaiko, nahiko museo potentia dira, museo bat ez da erakusten dena, bezik eta gorotzeko fondu bat dituenak, eta almazen potentia da eskatu hortarako. Eta batzutan beste lan egin zen ezke, baina hondikan betetzeko, eta nik artea dagoela. Eta gaur egun, egia da, gare bateko indusketa luziak eta sistematikoak, 20 urteko indusketa luziak eta gaur egun ez dira egiten. Gaur egungo ikerketa dikua askoz zentratu dagoa, ja galderak zehatzago, asko eskabatuta dago, eta tiro principala juten da, ja aurretik ez bat materiala estatzera. Horrena musotera juten. Eta gero jute zera gero ja, detaileko baina ez dira bateko eskazeko 20 urte ezagitzen bat gaztetan eskatekin hor. Ia, beste galdera bat uste da zen? Pijana, irudizitan, Marialeneko irudizitan, eskauzeko alkazen antzakure, ez? Nola? Eskauzeko koazun antzakure, irudizia eta... Bai, ez
hori da, da kultura horrokor bat, ez da globalizazio bat, horreko gauzekin, horreko komparaziorik ez da gustatzen. Baina, Europa mailan zauduen kultura handi bat. Bai, antzeko bizimodu bat, oso eren zabaletan, zabalduta zerona. Eta harreman, ez dut esaten nengo jendean, Parisko arroko eta lehon igual ez ziren inoiz elkar ezagutuko, baina antzeko bizimodu bat zetan atzaten. Batzuk oreinak errabatzen eta beste batzuk elur oreinak. Baina teknologia analitikan, apalekoan diseinuan eta hori guzti ikusita oso antzeko bat. Eta izkera imaginario hori, irudien nola esaten da, repertori hori oso antzekoa. Kristautasunekin konpartzen bali baizu, berdin zaite, bizantinoa esan, edo katolikoa ez da gilungua esan. Beti jarriko zen gurutzia, eta loko zen, esketori bat egiten dut gurutzia bi makinekin eta bestekin ez da egin nola, baina mensaje berdinarekin. Zaldiak pintatzea elur horreinak eta horrelako animaliak, zabalduta dago izkera simboliko berdina. Gero toki bakoitzean egongo dira bere azentua. Bai, urratzen da pixariaz. Beste gana gai? Gero aldaketan ikusi dutena tema hor sortzen, apoiketa. Topara nun sortu behiken, ero brakaso ero sorprezek. Bueno, oida, interesatzen zaren gauza bat, zeren azken finean usuaria bat izan dut dagoen. Bale? Aurkitu berdezu, baina pasako usuaria aurkitzen dezunetik gano, bat izan dut dagoen. Ez da tokitik muituko, zuzea muitu berko zeana. Eta segun egun zuazen, edo udaberri zuazen, urte osoan horre egongo da. Tapatuko, edo belarri jokin, gutxi baina horrementua toki hortan ego da, ez da hortik muituko. Adaren kasuan ez da horrela. Adaren kasuan, guztiak duten da, batzutan, esatena, matantza, arra, horreinen kasuan, arrek eta nahi esate duen, arrek haundikoak, baina horreinen artean, arrak bakarrik ditu adarrak. Eta behatuta ditu, buruan behatuta, temporada batian. Orduan, arra ez bazuak atzen, ez dezu adarren bilatuko, ez bazuaz mendira, eroritakuak bilatzera. Horrek esan nahi du, guretzako, nola esan, egizun estrategiko bat baldin bada. Mosteko tresnak eta egiteko, berritut, harri hor, soare, afundarko lez, horretu beharko mundu bat bestian, tratuka, obila junda, trebinen hona bezana, baina berdet, mosteko zer, berdet soarea, hori da behar estrategiko bat. Eta gainera, eizarako, eta garrantzareko baldin bada, odana bada, arkoiek egiteko, garrantzan puntak egiteko, berritut, adarrak. Soarenek kasuan, bakit, jakin dezakit, nola kudeatu hori. Baina, adarren kasuan da, jakin. Da, derechuko bilatzia. Bakizu non neoten diamre bat. Eta errezu harrapatzen, ez bada temporada egokila, segin dira, hartu. Horregatik ematen dira zorroan horreako kirak. Horreako ikusten da batzutan, nola, soarea tailatzeko, batzutan dituzte mailuak, adarrezkoak. Eta materialik egiten direnean, orduan zein da lehentasuna amailua, edo puntarteekia eta euskuna nola jariatzen du, eta mailua poskatu egiten duten puntarteeteko, segun behar nola bat. Orduan, adarren kasuan, oso interesgarria da, zeren da behar estrategiko bat, baina ezin da aurre ikusi. Eta normalian, reinu kasuan, bale, porque reinuak baizun, migrazio handiak dituzten, hemen izan dituzte adarrak, eta gaina, animalitalde, handiak dituzte, baina horrein kasuan, normalen, arrak separatu egiten dira emetatik, emiak kasu zorexago izaten dira harrapatzeko, baina izakate. Adarrak. Egia da, beste paisaje bat izango zala, gaur egun izango bezalako paisaje zela izango, eta errexea izango zen adarrak aukitzia mendin, baina, bueno, hasiek esplotatzen eta gero. Horretzen egon beste aldera bat? Bai, azkarmategiak ogortu bat daude, eta ala ez bada horre ikusten da landaran berririk. Bueno, langatxo, ikusen zuen nahiko, azpiko arreina joarte nola eskabatu zen,
gelditzen da. Zer testigo batzuk guztien dira beti, nobateko gutxineko konparazio batzuk egiteko. Datazio berriak egiteko, edo berriak egiteko, batzuen guztien dira, master batzuk eskabatu gabe. Genia zintzaken, langatxo sartuko nik uste nahiko ustuta da hori. Ezagutzen dut uste sartu eta jaia harri-garbila da. Hirurrengo kasuan, gelditzen da hori eskabatzeko. Eta horrela bereziko nukela, igual, sekretu zenean eskua sartzen. Baina esan edan, gaur egun, jaz dira berriz planteatzen horrelako indusketa erraldoiak. Igual, 30 ikasleekin eta 10 kanpaina, 8 kanpaina, gaur tesi doktorlak eta ikerketa zientifikoa eta akademikoa beste epe laburra botan nintzen. Bueno, espera beste galdera, botante bauker. Ikusi ba, txekito. Hautza da bat. Bai, baina, ikonatik gukez. Berik hartu nauna pixkat, Oasuro pixak erreka gainean egon da, unezik sortu las campañas también, las que finan, se te supo, solta caballo rey, ven a la salida, anda con un pato y anda, pues no es pato. Vale, joder, konstatiko sokertu, erreka gainean da, ako erretzen zezkizu, eta maskora giba gabe, listo, jo, tofe. Baina digun, irekaseta hona, bai, bestiatu. Rollo pixat zen, bai, eta alazka, gainera, ez dira, araien ezurrak azaldu, eta baina, alako egiten, kontuz, araien ezurrak azaltzen dira nire, jakin ez dut diren askotan txandako dut dira kopazioak izainen eta beste animalenak. Eta, bueno, hartzak, horreila ekotiziranean, horienak, egotxuak, azerik, igarabak, hori atatuta dago. Zibatu egitan, araien ezurrak azaldu dira, ez ditu izan sartu, igarabak bat ez ditu. Eta erregan duen duen dut, baina, Bueno, ekainen bada baina zaldidek ere askotan pintatuten dira, eta ez dut jaten. Bueno, ya betxeaz, amairu montzau,